Kaixo, ongi etorria. Orain, polinomien arteko batuketa eta kenketa nola egiten den ikusiko dugu. Eta hortarako hemen ditugu bi polinomio. Isa berriro, gehi bost isa, gehi bi, eta bere izena da P isa, eta beste polinomio hau, Q isa izango dena, hiru isa berriro, ken bi isa berri, gehi isa, gehi hiru. Orduan, goazen pentsatzea esaten digutela, nahi dugula jakin zenbaden P isa polinomia gehi Q isa. Biak batutzeko. Orduan, bi modu daude batutzeko, eta kenketa egiteko ere bai. Orduan, ego izuen lehenengo modua. Eta izango izateke erantara. Hartzen dugu hau, isa berriru, gehi bost isa, gehi bi, eta batu behar diogu beste guztia. Hiru isa berriru, gehi bi isa berri, gehi isa, gehi hiru. Orduan, parentesien horren batuketa dagoenean zer egiten da? Nola kentzen dugu parentesia? Kentzen da, zeinuak eta mantenduz. Orduan guk kendu dezakegu hau eta kendu dezakegu. Eta honek ere aurrean ez duelako ezerre, beraz, kendu dezakegu. Orduan, hemen nola ingo genuke bantzekoak antzekoekin batu edo kendu. Honek zen du antzekoa? Hau, ezta? Orduan, isa berriru, gehi hiru isa berriru, dira lau isa berriru. Bigarrena, maila altuena duna zen da, hau. Minus bi isa berbik badu antzekorik ez. Horran, hau izango zateke, urrengoa. Ken bi isa berbi. Urrengoa zen da, bost isa eta isa hau dira lehenengo mailakoak. Hau, eta horran hauek, nola diren, bost isa eta hemen bat isa, izango dira, 6 isa plus noski. Beti egin behar dugu ikurrarekin, eta hemen dugu bi, eta hemen hiru, bi gehi hiru, bost. Hau izango izateke, emaitza erauntara egitea. Beste era, honela izango izateke. Jartzen dugu, isa berriru. Gehi, bost isa. Bigarren maila ez dago horren pasatzen dugu, eta jartzen dugu, bost isa. Utsunea uzten dugu, bigarren mailakoa ez dago lako. Horren jartzen dugu, gehi bi. Eta horren, hemen goa. Hiru isa berriru, bere mailakin, antzekoakin, honek berbi hemen hau behar du, ken bi isa berbi, honekin, gehi isa antzekoakin, gehi hiru. Torduan, batuketa egiten dugu. Horren, ze bada, bat gehi hiru lau, beraz, lau isa berriru, batuketa delako, minus bi isa berbi, bost gehi bat, 6 isa, eta hemen gehi bost. Ikusten zuen bezala, berdin ateatzen da. Batzuri gustatzen zaizu erauntara egitea, eta beste batzuko nea. Zuk nahi duzu bezala aukeratu, zen gustatzen zaizu gehiena. Kenketan pixka bat komplikatu hau da. Goazen egitea, P isa, ken Q isa. Bi erarak esplikatuko ditut, Lehenengo izango izateke parentesiarekin. Jartzetan, isa berriru, gehi bost isa, gehi bi, eta kendu beharko diot, Q. Hiru isa berriru, ken bi isa berbi, gehi isa, gehi hiru, parentesia artean, noski. Horrean, parentesia kendu behar dut. Parentesia kendu diteke? Bai, ez da barazorik, kendu egiten dut. Parentesia kendu dezake? Ez, kendelako. Nola kentzen da? Barrukoei zeinua edo ikurra aldatuz. Horran goazen denei aldatzea. Hau izan bezate. Isa berriru, gehi bost isa, gehi bi, eta hemen, kenduelako parentesiak ikurrak aldatu barritugu. Zer egiten hau? Zer du? Gehi ez da? Parentesi barruan. Horra jarri behar dugu, ken. Hiru isa berriru. Zer du? Ken orduan, gehi. Zer du? Gehi orduan, ken. Eta gehi bai badu, ken. Hori egin ondoren, guazen ikustea, zein antzekoa. Hasiko geha, maila altuenarekin beti bezala. Horra, jartzen dugu hau, badu antzekorik, bai, hau. Orduan, bat isa berriru, ken hiru isa berriru dira, bi. Minus bi isa berriru. Lehenengo egin dugu. Horren, bigarren mailakoa. Hau bakarrik dago, horran, kopiatuko dut ikurta guzti. Gehi bi isa berbi. Urrengoa, lehenengo mailakoak, hemen dugu bost isa, hemen
ken bat isa. Bost, ken bat, lau, isa. Eta azkenik, bi, ken iru, minus bat. Eta hau izango izateke, emaitza. Beste erara nola egiten da? Beste erara egiten da. Jartzen dugu, P isa lehenengoa goian. Utsuneak eginda, utsuneak utzi behar ditugu ez badu koinziditzen. Horan, hau da bat, isa berriru, horan utsune utzi behar dut, bigarren mailako ez dagolako, bost isa eskubirago, ze ikurrakin gehi, noski, beharkutzak bere ikurra ikui behar du, gehi bi. Hemen daude denak. Horan, bekoak, kukoak, kentzen egin behar dugu, horan, kentzen badi bada, bigarren honi dene ikurra aldatuko diegu, ken delako. Ba, guazen jartzea. Gehi baldin bada, ken jarri. Ken baldin bada, gehi. Gehi baldin bada, ken. Eta gehi baldin bada, ken. Orduan, guk ikurrak aldatzen dizkigu, eta egiten dugu batuketa bat. Ez dugu kenketa egiten. Nez eta hemen esan, kenketa bat dela, guk ikurra aldatzen dugu, eta batuketa egiten dugu. Dazten geha, bat ken iru, minus bi. Batuketa. Hemen bi, ez dago zer gehiago. Bost, ken bat, lau. Eta bi, ken iru, minus bat. Eta ikusten zuen bezala, emaitza berdina da. Horren da, zuek zer duzuen gustokoa. Era untara egitea, edo beste untara egitea. Horren, gira fatako zaigu bakarrik, bidaketa eta zatiketa. Ba, beste bat arte, agur.